Kaixo, txoriene denboraldiko azken osteguna hemen, azken ostegun birala, gaira, txorieneko historiakoa, kaso? Zer datorren urtetik aurrera, sekzio berezixak audiko ditugu berrixak, eta, bueno, agur bero bat emoten dutzagu hemendik. Gure ostegun biralei. Nik atarako nioke suku gehiago, baina beste modu bat. Emango diogu buelta, Patri. Nik uste dut osteguna... Sare sozialetatik eta ekatzea txugun. Gauza, kolanero, trampakero, Bai. Salte, emango diogu buelta txugun. Gero, kontako ez da zuzei ideia daukotzen buruan, da eingo. Orduan, nik sekzio hau agurtzeko, edo gero arte esateko behitzat, ekarri dut, lasaina bat, baina ez da lasaina bat normala. Da, lasaina sopa bat. Bai, zera. Holan saltzen da behintzat, nik hori ikusi dut, gaina oso birala egin jana, kontu pila batek errepikatu indabe errezetia, eta gauzia da, lasaina baten, osagai berdina ditzu, hau da, aragisa, gazta, tomatia, belar usaintxuak, lasaina xaflak bebai, baina gauzia da, sopa moduan dela. Gauza falta da. Zein? Bexamelik ez dauka. Ez bexamela ez, baina esneki bezala jarriko esne gaina, mozzarella gazta eta parmesano gazta. Bueno, alata, errezetia... Nola iten du, nik hau jakin edu nola iten da. Tipula eta berakatza txikitu eta lapiko baten erregoziko gorritxu arte. Gero espeziak gehitxu eta jarraian aragisak bota eta ondo kozinauko. Gero tomatia eta aragisalda botako, irekinaldi bat emon eta lasaina xaflak gehitxu. 15 minutuan kozinauko eta bitxartean xeatuko ditugu gaztak. Eta gehitxuko ditugu aragira, esnegainakin eta belar usaintxuekin batera. Eta gero, zerbitzatzeko prest, hau da, betiko jan izan dugun fideo sopa, baina fideuen ordez, horako lasaina xaflak, alatabe osorik ez ditugu jarriko. Nik ikusi dut bidixua jendeak osorik jartza dituztenak, beste batzuko lan apurtu, nik erditxik engo ditut, 50-50. Vale, beraz, joango gara erregosten. Bideoa ikusten da, nik zuka erakutsitako bideoa ikusten da horrein, mosten ari dela, agertzen da emakume bat paineluarekin buruan, herrialde arabiarren bateko ere izangoan, eta paineluan enredatzen zaio, eta hori, broma ikutu bezala sartzen du, baina bai, lasaina sopa bat, eta bitxia, eta, hau, New York Times egunkarian, sukaldaritza taldean agertu dan sopa bat bada, orduan, dauzka, hemen nik, zatizut, lehenengo aldi zentzuten nuela, ez eguna, baina, hemendik kanpo erabiltzen dela, eta ez dakizen bat milaka... Bai, reprodukzio da ditzu, pila bat. Eta gainera, erresta viral batekin seguk ekartze ditugu, igual, ez dakit, sortzaile batek einjako errezetak. Eta hori oso famatu egin ja, baina eske hau dau, leku danetan. Jende pila batek errepika egin jau errezetia, beraz? Bai, a ber, lasaina zein ez ari gustatzen, Patri. Lehen eta behin, zuk entzuten duzu, lasaina sopa eta orduan nahi ez, irakurrita hori geratu iten zara. Zerrete da hau. Bai, bitxia behintzat bada. Bai, orduan, hori sartuta, eta gero, itxura egia esan, sopa bat, hor berezia pastana baino, niri berezia nahi zait, horako boloinez antzeko bat egiten dela, eta gero horri, salda botatzen zaio, desente, eta sopa moduan usten dela, ez? Hori da gehiago, eta hemen, askotan ez egiten duen, hemen, plater bakar moduan, jun daitekeen errezeta bat hau, ez du behar, beste zer, zetan sartzen dugu, proteina, hidratoak, barazkiak, esnekiak, fruta bakarri sartu, fruta badauka. Tomatia. Gainera, sopena kulturala da, egisa da guretako sopa dela zehose harina, igual salda apurtxo bat fideoekin, edo arrautzeko zixakin, egoten die batzuk, igual sopa batzuk apurtxo bat loditxu hauak, ez? Baina, normalen izaten die gauza bat harina, edo behintzat... Eta negukoa bat ez ere, testuran fina. Eta neguarekin identifikatzen dituguna, baina hau da, trinkoa. Hau da trinkoa, eta esatu batuetan ikusi ditudan beste sopa batzu bai, dana izaltzen dake, ogi frijitua, esne gain pila bat, pasta da. Izaten die sopa nahiko lodixak, eurak igual plater bakar moduan jaten dituztenak, edo ez dakit. Nietako sopak die zehose harina, baina, erresta hau probatzeko gogua banaukan, berez... Zorionez, estatu batuetako gastronomia ezin dugu esan munduko famatuena dela, orduan zerbaitegatik izango da. Orduan, nik egia da, hemen baratxuri sopa eta hogia desente botatzen zaio, eta hori bada trinkoa, arrain sopa bat ere izan daiteke loditxoa krema dituko genioke orduan, baina Patrik esan duena, hemen guk sopatzatu lertzen duguna, normalean hori koiararekin zurrupatzen, edo jaten dan
Holakoat, hemendik mesedez zurrupatzaile guztiei ez zurrupatu. Ni egizan asko, da bitu, zaratana jateko garaian da gauza bat, Amorro motatzu. amorro asko baten dira. Bai, Ni ez dago lan maniarik. Baina nire anaia da, Eza gustatzen ez da? maniatiko bat, gainera, nik igual zaratak edo itximot edo, gure familixan ez dut esango zeinek. Bai. Ze gero programa hau ikusiko dauda igual azarretu ingo da. Baina badu pertsona batek itxeitxula zaratak. Eta ikusten bozu gabonetan, nire jartzen da, beste puntan. Beste puntan. Eta berez, a ber, sopa zurrupatzeak bere zentzua badauka. Sopa bada, esaten duguna, ez? Beroa jaten den zerbait, eta hori, Txinan eta Japonian da ohitura daukatean, zurrupatzen, eta hori kulturalki ondo ikusia dagoan, zurrupatzen eraten duzunean, haizearekin sartzen duzu sopa. Orduan, ostu egiten duzu. Jateko errazagoa da, ez? Baina ni zarata hori, eta ero, jentea murtzikatzen eroten danean da. Hori ja edukazio txarrekoa da. Ez dakit, baina, eta egia da batzuk ez dut, soparekin zurrupatzea ez dago gaizki. Hori, sopan abezala lehen, errestan abezala kultura da, ze bat hau kultura batzutan esaten da dela, ez dakit hori gehiago dan humoria da iteko, baina horrek, aixiak botatzea, edukazio honekoa dela, edo dela, adarrikatzea, ona dauela baskadisa da, guztau jatzula, ez? Hori izaten da, ez dakit egisa dan edo, ez? Japoniar bate, Frantzian egon nintzenean, lanian Japoniar bate egon zan gurekin, izaten noiz botatzen, xelebrea esan tipo, oso xelebre. Oso elastikoa, ze janda gero hartzen zuen holan eskua, hemen bi golpe ematen zan, pum, pum, baina gorago hemen goian, eta gero, zeukan leku hartuta. Ematen zizkion bi, eta haizeak botatzeko da nintzen. Eta hori, askotare egiten zuen zerbait izan, eta natural egiten zuen. Claro, zuk norbaitek hori natural egiten duenean, ezer esango diozu. Hau kulturala izango da, bere herrialdean hori eitea ohikoa izango da, ja, ona etortzen bada bizitzen, hemen, eta ja zure onduan bada, esate izu, sentitzen dut, baina hemen ezin da hain. Eta, horratzetik ikusten ditut, niri seinalatzen nahi diala, nik hau atzamarra puskatuta dukat, eta noizean men zarata arraroak atatzen ditu. Ez, apurtu, baina ja hori edera bat apurtu da, ja ez du atatzen zatai. Bada espada ez, Ez, tau kargauta baina. Ez zizu kargau. Bale da, hau, umeekin noizean behin, egiten duzu, alaz nola da? Zigor, umeekin eta lankidiekin bai, eta umi baino adin gehiago daukie. Oin ja ez. Oin ikasi dut eta ikusi dut, hori ezin dala egin. Umeekin bai, noski. Eskertzen ditugu miramonen. Aita, kargau, eta zamarretik tira egiten dut. Beti holanda hola, ezin dala. Ezaten, guazen gaurko errezetarekin. Hori da. Ikusten bazu natural egiten duela, bere herrialdean ninko dalan zerbait, eta, ezin, zer esan. Era kuriosidadea aukitzen bazu, zeren zaporia daukan honek, zaporia oso ezaguna da, eskenean, gabiz erregozten tipula eta berakatza, beti itzen duguna, gero tomatia, aragi birrindua, gazta da, joango die, beraz, zaporia izango da, betiko plater batena, baina, testura desberdinekin. Bota galderia. Aragi xeatu txalarena, gero butifarra, ero zer da hori, ze botako diozu? Bere zerrezetean jartzen zen saltxitxa, baina nik butifarra bakitzu salian azenez, butifarra ekarrio txerrixan azalako, eta apurrat hori jarteko. Ala eta be, errezeta biradekin gertatzen den bezala, errezeta honen bertxioak dauz 11.000 kasu honetan gainera. Beraz, batzuk jartzen dutzie bakarrik saltxitxena, beste batzuk bakarrik txelana, beste batzuk bixak, beste batzuk, oiaskua, azkenean aragixeatu bat, Veganoa ere, aukea veganoa ziur dagoela. Hori da. Eta badago beste berzio bat, lasainara joan da, lasaina hamburguesa bat. Atera dute. Zer? Ourensen, Galizian, badago izen Luis Alarcón, arakin bat, eta arakin honek, atara du, erronka gustatzen zein arakin bada, familiti datorre arakina, Aiton amonak arakina ziren, aita arakina, osaba arakina, eta bera ez da izango familiko ardibeltza, bera ere arakina, eta bere bikotea barazki jalea. Benetan, famili xatxarrera urbildu da. Ez dakit, gehiago hortik tira egiten duela, albisteak hori jartzen du. Kontua da, tiponek oso famatu indala, bere arategian, hamburguesa prestatuak saltzen ditu. Hau da, zuk etxean bakarrik berotu eta jani marrozu. Ogita guzti etortzen da. Bai? 52 hamburguesa ezberdin dauzka, eta berako esaten du, nire erronka da, ziur nago peninsulan hamburguesa eskaintza zabalena daukan, tokien aizela, eta beste 70 omen dauzka buruan.
50 horreitatik aparte, oza, 120. Hori da. Gozaltzeko... Baina, leku aukiko dago galanta orduan. Bueno, eta eskaintza, eta zenbatek eskatuko dute. Nahi dut esan hori, ni beti joten ez jatetxe txinatar batera ikusten dut karta, eta esatu da, hau nola, ez da posible hau dena izatea. Edo nik, behin baino geixotan komentadot, Bilbon badau arateki bat, bakarrik hamburguesak saltze itxuna. Eta badaukie desberdinak, baina igual aukiko itxuste batera, 12 desberdin. Eta batzutan, oso antzerakoa diz, aragisa dauki da. Ba, oiaskoa pintxo morunera da, oiaskoa espeziak jolasten da borduan. Oinarri berdin hartuta gero gauzak aldatzen dietena. Honek ogiekin jolasten du. Lasainan hamburguesa honek ogi beltza dauka, bera aldamenean okindegi badauka, eta duela 2 urte Halloweenerako intzuten olako ogi beltzarekin hamburguesa hau, fama handia lortu zuen, eta, bueno, ordutik saltzen dute, ez? Eta jarraitzen dute horrekin. Baina tipoak gozaltzeko, gozaltzen dagoen egunero? Zer? 2 hamburguesa. Sapores berdina probatzeko. Gozaltzeko? Gozaltzeko. Baina... Gozaltzeko 2 hamburguesa. Bere pasioa eta bere lana edauzka... Bai, era bat, eta, bueno, hori... Exageratu. Eta ala ere, jendea juten zaionean berera, ez da berria, bezero berria, bezero gehiena badukate bere zapore hartuta, eta, oie, juten direnean datu daukate, bako zein hartzen duten? Betikoa, txalana. Bai, eta eskazkenean... Betikoa? Eta zuk pentsau, zigor, nik ematen batzut estrategia, zuk ingo itxuzua 150 hamburguesa. Zer da? Ba, aragimotak, 4. Ez? Txala jarriko itxugu, txala, txerrixa, nazketa eta oiaskoa. Eta kumia, venga, bost. Eta gero zuk pentsau zenbat espezia dauzen. Adibidez, hemen txeplater honetan nik jarrikotzat pipermina eta oreganoa. Orduan aldo zuen. Kurrierara. Ez baina, aldo zuen, oiaskoa oreganoarekin, oiaskoa piperminarekin, txala oreganoarekin, txala piperminarekin. Eta azkenian, ja, 5 aragi horrek bihurtuko ziren, 15, zebat bakarriko oiaskoekin, eta espeziak eta gero nahazketiekin, orduan, karo, 120, bakaro, atala zeike olako formulakin, ez? Gero bakoitzai hori ja, izen bat emotia, ogi beltza hori ja bada, innovatzea. Ni bereziak egin iruditzen zaidana da, a ber, ez 50 hamburguesa ezberdin izatea, baizik eta ja saltziana, ogita guzti prestatu etxenzuk, hori da bitxi hau, ez? Ze hamburguesa motak, ja perrota marastakari bat iruditzen zait, ezin eskoa. Nik ikusi izan ditut supermerkatutan eta ontsa saltze dituzte pizzak eta egoten dien tokixan hor. 6, 8 ezberdin? Enda, ja? Enda, ogixak inda guzti, ikusi nahen lehenko gunean. Eta nik esan nahi, baina, aia ni holan logistikan pentsaten, eta esaten nahi, baina hori azkenean sartzen bozu mikrowin labera, edo labara, ogisa ingo jatzu, bigundu, egun osoan da bor, edo aragisa lehordu. Ez jaten logistikoki oso... Zu lasai ogi horri botako diotela zerbait, ongarriak, esaten duten moduan beraiek, ongarriak, ez umeltzeko, holan ez geratzeko biguna, ez gogortzeko, zu lasai, horretako trokoak badaudela. Ego daue, horretako ziur, baina. Joan, arategira, okindegira, erosi ogia, erosi hamburguesan aragia nahi duzena, ero bestela zuek intzazue, aukera pila bat daude. Baina, bueno, ondo, eta bintzat, benetan notizi bitxia dela, tipo honena, eta, bueno, kontua da, bueno, antza asko saltzen duela, fama daukala, eta bere, hori, erronka moduan dauzkala, ez dakit, 100 piku zerbitzatzea. Izena arategiena, De Pueblo. De Pueblo? De Pueblo. Simplia. Natural. Ez dauka hamburguesakin zer ikusirik. Eta gaina hamburguesa hori esan da, dana lasainana izena. Bai? A ber, postre oso tipikoa Bilbokoa. Neska izena, tik-tak. Carolina. Oso ondo, Amar Puztarri. Carolina dauka izena lasaina horra de lasaina hamburguesak. Bai, se kontua da, erronka botaziona. Alaba idea asko gustatzen garen. Ez, erronka botazion Carolina izeneko bezero batek esan zion, Lois, gaina da, Lois, L-O-I-S, Lois. Bai? Ez ez azmatu lasaina saporeko, ero lasaina hamburguesa bat. Eta, Carolina, hitz hartzen dizut. Eta, tak, egin. Horrein, niri erronka egitu zen gustatzen gaten arakinai botateko. Bota? Ez tostazula saltzen azpizuna euro baten. Aria itxen dutzen kasu hortan. Bueno, euro bategatik eraman alduzun azpizun neurria eman alduzun. Bueno, bai, erako... Bueno, izu, Kusketatxo bat. Baina, espadiozu zehazten. Bueno, hemen 250 gramo ditut txalanak, eta 250 gramo bai jarriko ditut butifarranak. Butifarra edo saltxitxako sinatzen dugunean, normalean azala aukitzen dago, hau tripana. Hori kendu itxen dutzagu, kasu honetan, eta hau, segitxuan, desegin itxen da. Gainera,
bueno, nik espeziak jarri ditut oregano eta pipermina, aragixeatuak ez dauka, baina normalian butifarra gaukitzen dau bere prestaketan, arakin bakoitza jartzen dotzena. Beraz, joango da espeziatua. Egisa da, italiar batek ikusten baditzu, estatu batuarren bidixo batek, pasta prestatzen, botako itxu eskuak burura, zehor zarte dituzten, esneki da espezia danekin, horrek ez dakit daukiko dagoen pasta italianen zaporia. Baina gaina, sare sozialetan, Patri, horrek bideoak oso, denak oso antzekoa dira, nahi dut esan, gopor bat, osagai nagusi bat, eta osagai nagusi horren ondoan, espezie pila bat, ero hautz pila bat, ezberdinak, kolore ezberdinetakoak, biko jabaka ez da izar, iroko dana berdinera bota, gero nazten agertzen da, oso tipikoa diren, irudia di horiek. Bai, argi dau. Azkenian, betu, simpliena, edo guretako behintzat, segu oitxuta gauzuk alde horretarako, perrexiakin eta katzakin da berakatzakin, dana prest. Nahikoa. Nahikoa. Honei, buelta batzuk emango zau, eta aragisa ondo kozinatuta dagoenean, gehitxuko zau bai tomatia, eta bai aragi salda. Oso ondo. Eta saldak, esuentan, ni boloñesa musakain nuen astelenean, musakain nuen, azkenien badala, lasaina bat baita, esateko modu bat, baina geruza ezberdinekin, eta hor, nik boloñesa egiten duanean, beti salda pixka botatzen diot. Hemen kontuan izan da, gero sopa bat izan behar dela, hor, igerian izan behar ditu osagai guztiak, ez? Dexente botako dira. Hori da. Eta butifarreztok ez eunentzako horrelako errezetan da oso ondo etortzen da, eta baita bere espezien asketa eramaten du saltxitxak. Gure aratagian erosten ditugun saltxitxak oiaskoanak ero, txalanak ero, hoiek freskoak direnak noski ez besteak, hoiek bere espezien asketa eramate, eta ginenak, nik uste, arategi guztitako saltxitxa probatzen badituzu, honen freskoak oso antzekoa dira. Bai, nik esango netzuna, putxo bat, desberdintasuna bai, baina badaukate ikutu bat, eta azkenean hor, nasketa hori, gero, arakin bakoitza botako dio, gehiago ero gutxiago, ero izango du bere nasketa, baina nahi dut badao lerro bat jarraitu eta hortik jun behar dana. Batzuk eskumara jungo dira, bestatzuk eskerraro bere ikutua, baina nik prauditxudan nolan originalenak, die santutxuko tino arategikuak, eta arek, holan, ez die gozua, baina botatzezak kanela puntutxo bat. Eta ezin nuen esango, jaten baditxuz holan plantxan, ardo txuritan, patata puriakin, nire txian holan jan izan die beti, ezin nuen esango kanela daukanik, baina badauki holan ikutuan, ez dakit, bitxia da. Gero eta gehiago entzuten da kanelan, aragietan eta txalkiari eta hori. Markelek, taldeko Markelek esan zaren, bere emaztiak dilistei esan zaben, ez? Bueno, dilistak, sopak ero, lehen aipatu dugu hemen temperatura, udarekin beti erlazionatzen dugu zerbait freskoa, baina teorian zerbait bero hartzea hobea da, zer guk bero iten duenean, zerbait hotza hartzen badugu, hor gure gorputzean, bapatean olako temperatura aldaketat, eta gorputzak hori egokitu inbar du, likidori hotza sartu duguna, gorputzeko temperatura da, eta lan egin behar du hori berotzen. Lan egiten dagoen bitartean, berotu iten gara gu, kaloria horretzen ari gara, eta berotu iten gara. Eta orduan, bueno, egia da, eskuti dauzela, eraten duzulako zerbait, eta baina izerditan jartzen da. Eta hor, herrialde, hor, Saharan da, hor, beti te beroak eta ikusten dituzu, sopak eta hartzen. Eta hori da, gorputzak zerbait bero hartzen duenean, ez du horren beste lan egin behar hori egokitzeko gure temperaturera. Orduan, berez, hor, mantendu iten za. Eta horrekin, gero, ez daukana zentzua da, nik gehiago, pikantea. Bai. Pikantea esaten dute, udan ona dala. Lortzen duela, temperatura egokitzen, doitzen laguntzen duela. Zu pikantea jatzen duzu, izerdia botatzen duzu, eta orduan, izerdiarekin freskatu iten zara. Horretako aukera nahi dugu, zerbait freskoa eratea berdina gertatuko da. Olako limonat edo, bai, ni zurekin ados nau, behin pasau jaten, Bilbon zabaldu zabien, olako jatetxe bat hotpotena, diolako sopa beruak, eta badau opzio pikante bat. Eta nik joan nintzen, justu aukeratu nauen, apirian edo joan nintzen, oza, etzala berez eguraldi oso honeko egun bat, ez? Enzaikela ona, o txarra. Baina justu atara esan, egun horreitakoak iten ditula, 32 gradu, eta zuk esate dozu, jo. Egun hona holan sopa bero eta pikante bat jateko. Eta berez mundu osoak esaten dago, jo, hobeto, horrekin, baina nik, benetan, bukatzen dabela, izerdi patxetan, eta beti, holako cevichen bat edo entzalada freskon bat, hobeto sartuko jaten. Ni pikanteakin asko izerditzen dut. Tomatia botako, bai. Tomatia 400 mililitro.
Oso ondo. Eta gero, poto bat, hone txikitakoak 250 egiten da. Bai. Horre gainera, tomatietan eta ez da eukitzen, baina kontxerbetan eta hori bai, kontuan auki bizuela, ze jartzen dutzu, igual, imagina, alkatxofa batzuk. Bai. 800 edo 780 izaten die, baina gero jartutzu, peso eskurrido. Karo, iragazte dituzunian horre 800 gramo, ez die 800 gramo horburu kasu honetan, ez? Izango ziren, 500 da 70, hortik ikoten die. Berez, hori bai kontuan aukitzekoa. Hementxe, tomatia barrura, utziko murrizten, eta gero, saldak irakiten dagoenean, lasaña. Hori da. Kasu hontan, boloñesatan da normalean, eta txorien egin izan dugun guztietan espatria, ardoa erabiltzen da. Hemen erabiliako genuke, baina, ez dut, sopa batean nik egia esan, oin, burura, azkarre esan da, ez daukat akordurik bateri sopa bati ere inoiz bota didodanik alkoholdun edariren bat, hau da, garagardoa, ardoa, ez daukat, sopa, arrei sopari patxarra botatzen diot, pixkat, patxarra bai. Batzuk ardoa zuria botatzen diote, betio, bai. Baina lurruntzen usten da hori. Nere amamak, lehen itxen zauen, konsome bat edo, konsomia beti, eta konsomia xereza botatzen zotan beti. Bukatutakoan, hori gero, hori askotan eskatzen dut oraindik, salda badago, ez? Soikoa da gure tabernetan dagoen esaldi hori, jendea eskatu, salda, gehi, txantxa pixkat. Kafiari eskatzen dute bai jolan, aniz pixkatxo beti batzekin, horrekin normalian, xerez antzeko ardoak eta ondo juten die saldarekin, da, nire naiz oso horren salia, baina bada oraindik jendeak ohitura asko daukana, eta gure azpiko tabernan, bodeginan, jendeak neguan beti salda izaten dute, eta badaude, berak esaten, segun ze bezero sartzen dan, badaki, honez salda, eta ja salda eskatutakoan, zer, txantxakin, eta, noski. Txantxakin, baina txantxa edo txorrota da izaten da. Garo, txantxa oso erlatiboa da. Oso erlatiboa, txantxa, holako txorrota da, azkenean zapore pixkat emateko, eta horrekin batek esateo, bota pixka gehiago, berua da ota. Eta esateo, ura botako izut, ez da berdina. Ez da berdina, ez que ni bezero horrekin behin baino gehietan koitzitzen dut, bota jaso pixka gehiago otzitzeko oso berua dago, da, izotz bat, ez toz eskatuko botatzeko horre. Unibertsiade garaian eskatzen ginen hau kafesnia, beili xapur batekin, edo kafesnia izotzekin. Ama, ikastela noa. Eta, ostian. Unibertsiade ostian. Eta lagunek, botatzen dutzen apurtxo bat hori, tantakatxo. Txantxa. Eta behin, €4 kobraudo ez tala kafia belixakin. Eta nik 4 euro, esmatziarren ez dakiz demasa, baina pila bat zara. Iruterde. Bai, eta nik, eskatu, geixau, da, karo hori jazan, belixa kafiakin, aldrebez baino orduan. Belixa, kafe apur batekin. Horrega, geixau apurtxo bat kostatzen dago. Behitxu, ura hementxe, ura, salda, tomatia eta dana, bauka irakiten, berez? Ontxe goiaz, gure lasaña gehitzera. Honek fabrikatzaileak esango dau, zenba denbora bihar dugun? 6 minutu izaten dianen normalan. Bai, 6 minutu. Zenik honlako errezta biralian eta ikusi dut, hau 30 minutuan utzi bidala, baina nik ez dut pentsetan hainbeste denbora bieko gula. Gero egia da, ez dakit, ura askorik ez du ez da sopa bat... Baina, neko lodia da, ez da sopa bat, geratzen da lodia. Bai, loditxua da. Lodia da, krema olako moroki jantzeko bat, ez dut esan moroki jane, baina trinkoa dan zerbait, orduan, honek betetzen du. Hori da, betziz, hau, egozten da bitxartian, gukengo itxuna da, gaztak birrindu. Eta gaztak birrintzerakoan, bitxia da, ze behitxu, mozzarella, normalian guk ezagutzen duguna da, igual, jaxeatuta datorrena, hori pizzatarako eta oso ona da. Ez da bena gomendatzen da, mozzarella freskua pizzan dako. Edo ez mozzarella fresko danak. Ze batzuk, guk oitxuta gauzenak, uretan etortzen dira. Eta gero batzuk, etortzen dira, igual supermerkatuan ikusi dituzu edo denda espezializatutan eta izaten dira mozzarella pizzarako bereziak. Eta honek etortzen dira, lehortuta edo ur barik ja plastikotan bilduta, azkenean urak entzen jake, ze bestela honek ematatza ezetasun pila bat pizza batei. Horretarako, nik ikusi duzu urak ez daukatela, gero ondo lehortzen da, eta hoia xeatuta hori erabiltzen da kosinatzeko geixau. Bestela, entzaladarako pasan asteburuan ikasi nuen nik hori.
Bai, ze pasa jatzen ba? Bueno, etorri zen lagun baten umeak etxera, lagumekin egon, da pizza nahi zuten. Bueno, pizza horea inuen, eguerdian egin, gero utzi, arratzaldean lusatu, eta ez da bi ezberdinak genituen, da batek nahi zuen, nola da, hau barbakoa, era da. Bai. Orduan hartu, boloñesa bat egin saltza boloñesa bat, gero, holan, botanion holan, nik nahi nituen olako saltza batzuk, pixkate oliba olio ketu badaukat, ketu ikutu emanion da hori. Berak nahi zaben barbakoa, kate askarrekotakoa, ez? Bai, hori da, nik egin nuen nirea, eta oso goxua zegoen. Baina, mozzarella botanion, hau, betikua, eta, bueno, mozzarella jarri nituen atalak, eta egia da arte, mozzarella ez du dela erabili izan pizzetan horrela, eta botan nituen, eta oso ore guztia, dana umela urpila bota zuen, esan nuen. Ara, zerbaitatik bada hau, ez da izan, da, eskurri, ura kendu ondo zukatu behar da, ondo istutu, kendu ura, eta, bueno, hurrengo arako ikasten da. Eta, alatabe, pizzak egiteko, horre gazta xeatuak, bauz, kalidadiek eta kalidadiek. Ze badauz batzuk, badala mozzarella lehortuta eta xeatuta, eta beste batzuk, hori, igual, patatan almidoia edo botatze dutzena, azkenean apurtxe bat ontzeko. Honek dara bi gazta. Aldera batetik, mozzarella gazta, freskoa, eta bestadetik parmesano gazta. Beraz, parmesano gazta, motzakin, barrura begotako. Bueno, kontua da, batero beste, likidoa udan asko sartu behar dugula, izerdiarekin likido pila botatzen dugu. Hidratatu inbigara. Eta hidratatzen egon behar gara, eta horre jakiteko noiz, deshidratazio batero noiz dagoen jakitzeko, jute mazate komunera, pixeite mazuek, eta horiagoa, eta holako hori fosforitoa badao, Houston, arazoa dauka. Nik hori fosforitoa ingresatu eta bukatu nuen. Baina hori fosforitoa zen, ematen zuela zerbait botazioetela. Izan zen Italian lasterketa bat izan nuen, ziela 320 kilometro lan. Eta lehenan joala 120 garrenean, eta nik neukan sentsazio lan eraten jo nintzen, baina gero egia da, bueno, pixatik gogola eta botatzen, da izan. Bueno, fosforitoa zen. Benetan, fosforitoa zen pixa, eta hor ikusten da, uri likidorik ez daula, orduan, parrandan juten garenean, ze koloretako izaten da, argi-garria, ez? Hor dago oso ondo hidratutago dela, ero ur asko eran dugula. Bestetara, justiz kontrakoa, fosforito gotia. Hori esan da. Hori esan da, ura edan, sopak edan, gazpatxuak... Bello, afaltzeko, esan manizuen afariak zer dien ona, ze hori neguan udan, berandu afaltzen dugu, gure etxean jarretzen dugu, zazpiterdietan, gure etxean afaldu iten da. Bai. Gure etxean zazpiterdietan. Ni zazpietan sukaldean sartzen naiz, ero zeiterdietan uste maite mazteak, segun ze prestatu behar duen, eta zazpiterdietan afaldu iten da. Berandu jonda, sortzirak. Eta gero kalkulatzen dugu, pare bat ordu, ero oera, juteko hor digestioa, ez da nahi behar, marterretan ero afaldu, eta maiketan oera, tripan, digestioa egin gabe, eta holan, gero batzuk, eske... Ez dut ondo loiten, digestio astunak, enuke hau jan behar, bestea, gero, postre moduan gaztak ero jaten ditu. Gaztak eta koipe asko daukate. Ez dira inkomeni garriak. Baina, nik uste dut hor, denbora kontua gehiago dala. Azkenean, kontutan izan da, segun ze ordutan afaltzen duzu, amarretan afaltzen mauzu, eta ordu batetan oitxura daukazu bera joteko, lasai, digestio inda daukazu. Oitxura txarra igual. Baina, bakoitzak ikusiko dago. Baina, egisa da, hori denbora kontua asko dala, ez? Ze, ni batzutan, txorinera etorteiko, goiz hitzartzen garenez, normalian, amarretarako edo oian egoten ez. Da nik hor, igertzen dut pila, sortziretan afaldu, edo beratzirak eta laurden afaldu. Hor pila bat egitzen da, etriparako, deskantxu hau aukitzeko, eta denetarako. Hemen txesigor, behitxu, gure lasaina xaflak egin jadauz, gaina nik gara ditut honek, aurretik apurtxo bat egositxea badauzenak, beraz, ontxe botakot zau. Alde batetik, ez negaia. Hau, gora ezagun, estatu batuetako errezta dela, beraz, horinik... Gehitu eta gehitu eta gehitu. Eta gaztekin bakarrik etzan nahikoa, Patri? Galdetu hor, zapixa zeukan emakumiai. Vale. Patricia Bitelik esaten dago moduan, oin potoldu egin behar dugu. Lo ditu, farmako gazta. Vale. Barrura. Mozzarella gazta be. Barrura. Why not? Hau, naiz eta arratzaldeko 6etan afaldu eta 10etan oera jun, oin digestioa hor dantzan eukingo zue tripak, eta ez duzu lorik egingo, Hau, juergan jueteko?
Merixendatzeko, da gero? Claro, eta ere itzakiako samako pasein behar izan du, ze, claro, oinarri honekin. Ontxo San Pedrua, gero San Fermina be segitxuan etorten die, beraz, aitzakirik ez. Honei, emango zau, behitu, irakin alditxo bat, eta segitxuan etorriko garaia belarra usaintxuak moztuta dauzkagula, zerbitzatzera. Venga, bikai. Bueno, zigorrek aldetu ez da, hau koiariakin, sardexkakin... Bai. Ba, euskaloz, koiariakin, zail jangozu lasaina xaflak. Bai, bueno, moztu aldi, ez? Koiarakin moztu aldi. Bai, sopa bat zerekin jaten da, Patria. Koiariakin, bai. Etxera zoaz, ama zer da faltzeko? Sopa. Zer jarriko zenuken lehenengo eta behin. Baina hau ez da nera makin goztan sopia. Ja, baina sopa entzun da. Hor, ze belar bota izkizu lehen, Patri? Lehen bota dotzat albaka eta perrexila oso ondo txikituta, eta hemen daukau, emaitz bezala, gure lasaina sopa. Orduan aukeran daukazu. Venga, koiariak ingotzu kasu, eta koiariak bai, lasaina xaflak azkenean auki itxugu, ba geixau, fabrikatzaia jartzen zaren denborea, baino geixau, berez, ondo egositza dauz, eta koiariak bai, leike, inputze, hori bai. Bero. ¿Más queda? ¿Lasaña? La media itxita. Eta boloñesa. Lasaña. Bai, ez da? Bai. Urtsu dauela, baina beste da. Goxua, Oso goxua. Eta, bueno, sopa jateko modu desberdin bat. Pikante txua badau, pipermina daukata. Bai. Oso goxua. Baina la ere, nik hau, udan enuka jango. Nik negurako gordoko dut. Hortan, klasiko bat nez, Patri, sentitzen. Edo, bueno, Euskal Herrian bizigara, berez, udan aukiko itxugo lan egun hotzak, eta horretarako bea proposa. Zuk ekarriko zuna, udakua, negukua... Dorre kontuekin ator gaur. Dorre kontuekin? Bai. Hala, ba, ontsi ikusiko uzadan, hori. Oilasko egal samak. Sam, esaten da. Bai, baina, zigor, nik bueltak ematen ibilinaz, dorreekin zerikusia. Bueno, errezeta hau birala indalako Torres anaiak, bi sukaldari anai hoiek dienak, eta, bueno, lehen telebistan izan zuten pirekatea, orain, sare sozialetan horre daude errezeta pila bat egiten, eta egiten dituzte hauek. Olako, bueno, azkenean, Sama, guk egin genuen, samak izan dituz. Nik enitxun irugi erranak bai. Irugi erranak. Bueno, guk ingo duna, bete, egingo ditugu, olako kukulu batzuk beteko ditugu, eta saltza moduan, olako jogur saltza bat espezie batzuekin, da, bueno, errezeta, baina hoberena izango da, kontatzea nola egiten den errezeta. Oilasko egalak atzez eta piperbeltzez ondu, lapiko batean jarri, olioz estali, eta hor ereinotza eta piperbeltzaleak jarri ondoren, 35 minutuz konfitatzen izango ditugu. Atera hortik, gero ospina egituko dugu, azenarioa eta tipuleta xerra finetan moztuta hor sartu 10 minutuz, eta gero saltza bat ingo dugu. Jogurra, luzokerrak, limoizukua eta gustoko belarrekin. Zerbitzatzeko gure kukuluak hartu, saltza pixka bat, oilaskoa, gero ospinetako barazkiak eta mokabuan jan. Zona, gainera hori mokaditxuan, ez freskoa, aragisa, koipia, pikante apurtxo bat, edo... Pikanterik ez digota. Gaur pikante gabe. Pikantea bideratu nahi izan nauzu pikantera. Zamak normalian pikantiak izaten dielako, baina gehiago izaten da saltzia izaten dalako pikantia. Baina, bueno, honek beba... Bueno, jogur saltza bat alda pikantia egon berakatzagatik, eta beraz. Ero botaldi gune izan ezkero horre pikantia, nahi duguna, Bai, edo bestela hori, keptxupa dauen moruan, saltza itxuste pototxo batzuk saltza pikantiakin, bakoitza bota da isila. Eta, bai, samak korearra da, berez, errezta korearra da, eta nahi dago esan bilduta. Hala. Bai, eta ez dakit korearranik, karo, ez dut ezagutzen hizkuntzia, baina itxen jat, itzi xadanak antzerakoak, hori zerbitzaten da saltza batekin, sam jam, sama jateko, saltza batekin, sam jam, eta sam jam da, bilduta jaten dan platereko saltza. Holan traduzitzen da, eta da oso pikantia. Vale. Berez hor dau pikante puntua. Gero dau, sam txusan, hau izango zala, eta gero dauz, beste san mota batzuk. Hau, oiazkoekin doia da, sam txusan.
Eta Osaba Sam? Hemen ez da Osaba Sam, hori ez. Hori ez dut ezagutzen. Hori estatu batuetan utziko. Ez hori esan Tom, tio Tom. Esan Sam. Baina, Sam be bai, bai. Tom eta Sam. Sam be bai, Sam edo Tom. Dana balio, Osaba alegia. Osaba Tom, Iseba Mildred, Osaba ez dakizei, bueno, hemen txedano batera. Oilasko egaltzua konfitatzen jartzen ditugu. Oliba olio suabe bat erabili honetako. Lan 0,4 gradukoa erolan, ez erabili olan fuerte bat. Eta zaporea zeinek emango dio, baratxuria talpare bat hor kreskatuta, Jamaikako piper beltzale batzuk, eta ereinotz osto bat, ero bi. Honek, hemen plo azten danean, sua jaitziko dugu, eta gero ingo duguna da hori, 35 minutuz hor utziko du. Bien bitartean, gero olio hau bera erabiliko dugu, ba ingo dugu olako ospinetako, olako askar bat ingo dugu ospinetako tipula eta asenaria xerretan moztu, eta izango da, ataratzen dugunean hemen, ospina botako duen olako txorrota dagoen bat, eta ero, sartuko ditu hor, itzali eta bere beroarekin eta ospina horrekin, bueno, zapore hartuko du, eta honek gero gainean jongo dira. Eta hau inda gero, bueno, jongo naiz, hemen jogur badaukat, eta, bueno, saltza egin. Zuten zuen, gorko errezeta, normalean ostegun biraletan niko errezak izaten dira. Bai, nahiko errezak izaten dira, egisa da, horrek aukitzen dauela arrakasta, ez? Eta Sama, kasu honetan, hori, betegarri desberdinekin joaten die, baina, baukina aman komunian da, batera, jaten dira mokadutxo baten. Hori, holan, dana batera. Estatu batuetan, deitzen jake, korear takoak, eskenin badie, bueno, kakotxen artean takoen bezala, ze betegarri desberdinekin joan leike eta jendea modatu leike etxian daukon gauzekin. Orduan, koreako takoak. Eta azkenik, jaten die, eura jate dituzte urtean hasieran, olako ospakizun berezi baten, daukala izena bebai bitxia, Daedoreum, holan ez da pronuntziako, baina olako izena daukana, eta esaten dabe urte hasieran jaten baitzuzu lehengo ilargi itxan, horrek emototzula sorte hona urte osorako. Gaur zei ilargi hau? Gaur ez dakiz zei ilargi, baina, bueno, ematen badozku, sorte hona, urtia bukatzen dan arte, ez da gutxi. Ez da gutxi. Sei hilabetetxo dauzka horretik, beraz, bitxu. Tartean oporrak eta denboraldi zara beti, ez, lanien azten zanean zara beti gogorra izaten dela, hori ondo azten baitu horre biak ondo izan da, konformatzen gara, ez, Patri? Konformatzen gara, da ez dakit igual etxien holan egongo dan korearren bat edo ikusten, ze eurek ez daue, segitxuen antzematen dabiela, zein da atzerritarra eta zein korearra. Zein? Ze korearrek jaten dabe hau mokadutxo baten, eta atzerritarra beti 2 edo 3. Hau jateko garaian mokadu baten jamer da? Vale. Igual eurek txikixau egingo daue, edo azur barik, edo... Bai, ezurrak kendu behar dizkio, hemen berez, Torres aneiak eta horrek agertzen dira, eta egiten dituztena da, atal hauekin, ze hauek badakizuek gero, ezurrak entzea, ondo konfitatu poliki egiten, hauek egozi egiten dira azkenean oliotan, ez? Orduan, horiek alde batetik tira eta bestetik, eta errez ateratzen da. Baina bi jarri behar nien gainean, baina bat jarriko du, eta erronka onartzen diet korearrei, eta ni gaur korearre bilako egatu naiz, eta mokauan jako. Bai, jarriko, nik uste dut, zeiatu algarela. Zera, kukulua jarriko itxugolan erditxik, edo, asmatuko... Saioa agurtuko dugu aurrena, bueno, eskerrik asko, honekin, bihar ostira da, hemen bukatzen dugu denboraldia... Eta zuek hor, ja, esan bizu, hori bihar arte da. Hori da. Bai, horlako zerbait inbartu. Bueno, lehen emandotzu egu gomendio batzuk afaltzeko ze gauza ekidinez, digestio onauak izateko. Eta gaur emongotzut nik gomendio bat ointxe, zein biozun afarixak hobetzeko. Ez osasuntxu hau jateko, baizik eta zu gainera seme-alaba dituzula, hobeto eitzeko. Eta da, familixan afaltzia. Hombre, hori araua da gure etxean. Araua, derrigorrezko, arau gutxi daude nire etxean, gutxi, baina sakratu dana deno batera jan eta afaltzia natori. Gozaldu, bueno, baina bintzat, baskaria eta afaria bintzat dano batera. Gozaltzeko egisa da, bakoitzak bere ordute gisak izate itxula, ez? Ni oso goiz jekitzen ez. Eta orduan, eta gozeak jekitzen ez. Orduan ezin naiz egonean beratzirak arte, ero itxoraten, ez aztegu garetan, nire bikoteak eta ume jan aldute, gozaldu aldute, bueno, ni bizikletan etortzen ezenetik bueltan ja. Amaiketan. Utzi eskero, eta gero ordu batetan edo ordu bitxetan jan. Bueno, esaten da, hobetzen dauela 154an matematikak eta honek ariketak garatzeko gaitasuna.
Elkarrekin afaltzeak? Elkarrekin afaltzea, umiek, gero, nerabiak eta matematika arluan izaten dira, askoz be onabak se sentitzen dira, ez dakiz egatxi dan, babestuta sentitzen dielako, eta horregatxik lasaia duzelako, eta gero, eskolan errendimendu haundixa daukiela. Eta horrek itxen dutziela, familixan babesak, eta... Bitu, aladak bat indu, eta dan aprobatu du, nota honekin, eki bai matematiketan oso nada, ia izan behar dan hori trukua. Ia izango da hori. Elkarrekin jatean hori izango da. Bai, askotan afaltzeko itxurak eta horrei buruz itxin dugunean berba, asko pentsatzen dugu dela osasuna fisikoa. Baina osasuna mentala be, hortan be bai asko itxen dau, da lana itxen dau. Eta hori gero niri ez dit balio, ni nahi dut esan matematiketan beti oso txarra izan ez, eta ez dut olan nabaritu olan... Ja, adin batetik aurrera zigor horia. Ez dago, bale. Galdutzat ematen dugu. Baina zure gaitxasuna sukaldia dalako. Ja. Eta badakit hemen zeudela 10. Batek esango dau, igual. 10 matematiketan ondak izango die familixak, esango dau. Karo, hemendik, euneko 30 jaten bot, gero anaixandako geratzen da ez dakit hortik joango dan, edo izango dan familixan eolan babesagatxi, baina izango da, lau saltxitxa, lau pertsona gara, bakoitzeko bat. Hortoko ariketak edo, igual. Auskalo hortik joango dan, baina hola xe da. Bueno, hau gero, konfitatuta dauzkagunean itxeko. Eta esan dakoa, gero, botatzeko gure saltza eroingo duguna, koiera txiki bat pasako diezu, bat? Eski baiet. Botako digu, limoizuku pizkat, hor jogur bat daukan, naturala, hontan be kontutan izan, ze, unbaten lagun bat egin zuen, hartu eta nahi gabe azukreduna sartu zion. Eta ez zegoen, eta gaur egun saltzak hasi gozoak eta ikusten dira batzutan, baina... Berak asmatu zitxun da. Ez zituen asmatu berak, ez. Bueno, hemen, ospinetako luzoker bat. Bai. Bueno, luzoker, hemen dagoen, 2-3 txikitxoak egon die. Eta gero, bueno, nik kasu honetan, bitu, belar botako diot honi, menda pixka, hor menda botako diot, baina, bueno, hemen daukat, aneta, gero martorria, oie, gero gainean ipiniko ditut. Oso ondo. Hordan, hau txiki, eta horra baita. Eta gatz pixka eta olioa. Balen, egon gara urtarotoan, sopak negurako, entzalak udarako, eta honek samak, niri pentsatzen gat, dira hain freskuak, zegero dauzki jogurra, belar freskuak, niri udarako pentsatzen gata proposa dira, urte osorako, baina udarako intxe hola neguraldi hona azten da lehen da. Udan nik uste dut hau, mokadutxo modan zuk esaten, eskontzataz ibili ginen atzu hitz egiten, eta horbe, mokadutxoak, eta gaur egun, seguru, bate egongo da lolako zerbait eskaintzen duela. Nire emondozti, ondiokan ez dut menu aukeratu, baina hogei pintxetako zerrendia emondozti. Hogei? Eta hortik aukeratu bitxu 7, beraz, saman bat edo egongo da, ez da? Ez da hortartean aurre gau, Arakin Galiziar hori besteko eskaintza egiteko. Hogei? Ostra. Dana hamburguesak, imaginatu eso. Gu lehen, eskontzak ematen genituen, bakizu, bikoteak, eskontzen zirenak etortzen ziren dastatzera menua. Ataratzen genien pixkat guk eskaintzen genuen guztia, eta ero beraiek egite zuten hor pupura. Hori egiten da, ondiokan, Hori egiten da, ez? Egiten da, presixuan barne, gainera dau. Bikotia, eta gero, bakoitzetik 2 pertsona. Normalian gurasuek eramaten da denak, edo lagunak, edo, adituena. Bueno, Biteli, ez daukat ezer gehiago egiteko. Saltza egin daukat, falta zeirana da, hauek, ja, oingala, 5 minutu erasirio, blo-blo, ordu erdian, estalita aldala, blo-blo horri izango ditu, eta blo-blo ordu erdian izan ondoren, izango da, atera oi askoa hemendik, ospina, utxe hori alako txorrota, bat bota bertara, eta gure barazkiak hor sartuko ditu, eta utziko ditu 10 minutuz, hor saporia eta hartzen. Eta gero izango da, gure samak montatzea, besterik ez? Oso ondo, blo-blo. Blo-blo. Hemen zaiena da, hau beruen atala behar da, eta eskuak ez erretzea. Ikusten duzu, izan ditugu, 35 minutuan, utzi ditugu epeltzen, atera, barazkia sartu ditugu, ospinarekin batera, eta hemen dauzkagu gure barazkiak ospinetan, eta oin, egalak, ezur gabe. Beste atalak... Biguntxo, bero. Bero. Bueno, orduan oin, emaitza.
erresa. Bai. Jarriko dugu. Hosto bakoitzen oinarrian, saltza pixka bat. Horda, No? bakoitzari, mokaban jatekoak ez? Itali. Bat, egaltxoa jarriko dugu. Gero, Gero honek Gure. eskabetxean, eskabetxean, edo ospinetako barazkiak. joselako bokadutxoa. Betetzen ari da. Pixkanaka betetzen ari da eta gorantza doa, tamainuan. Bueno. Eta gero, zuen gustoko belar usaintzuenik. Kasu hontan, jarriko dira, hemen. Martorri pixka bat. Bai? Hemen da gogoratzen dugu gainera saltzan jarri dugula. Bai, horretik erabili dut, Hori da. metarik ez jartzea, baina bai, aneta pixka. Baitu. Anita ekemate dut zan horan ikutu ganizatu holan. Pia gustatzen gat. Hau ez duten barkoa, mokabo jateko gitu. Zail Bueno. ikusten dute erronka hau. Ez da inola ingo duen, bai, dastatuko dugula, eta hemen daude gure oilasko egaltxo samak, barazki eta jogur saltzarekin. Hori da, samtxusan. Santxuxan, hori da. Hala ba. Hau dana baten... Nik bitan eingo, bale? Bai, Gero kamaratik kanpo baten, baina... Padre, gu kanpotarra. Bai, egia. Ez gara, bertako orduan, baten ezin da. Ezurra zaukon. No sé. Benetan goxua. Aragisa, espeziadanak, bomba bat. Oso goxua. Benetan. Faltzeko gainera, hau, harina, neko ondo. Eta familixan janda gainera, bakitzu, onuragarrisa. Batzutan, Beraz, hori da. Ostu, biraletan gauza honak. Eizu, seme-alantzako edo gurasuentzako. Bihar arte, agur. Bukatu dugu bihar. Agur!